Audientzia Nazionalak 1/12 sumarioan eman dituen kondenen eta espetxeratzen gainean atxilotzea lortu ez duten auzipetuok zera esan nahi dugu. Euskal Herriak ziklo politiko berria zabaldu eta egikaritzeko etengabeko ahaleginean daramatza azken urteak. Bide horretan, gatazka politikoari irtenbide demokratikoa eman asmoz, eragile eta herritarrok konpromisoan oinarritutako hainbat ekarpen egin ditugu. Baina gehiengoaren nahi eta beharrei, alanola nazioartetik, luzatutako eskaerei muizin eginez, aurkitzen dira Estatu Espainiarra eta Estatu Frantzesa. Konponbidean aurrera egiteko inolako borondaterik ez, eta konponbidearen ekarpena egitetik urrun oztopoa jartzeko autua egina dutela agerikoa da. Espainiako agintariek ez dute Euskal Herrian justizian oinarritutako bakea eta demokrazia ekarriko duen estendatokirik nahi. Buda eskemari eutsi nahi diota, hori da eurentzat jokaleku erosoena. Eta horregatik, jarraitzen dute gazteria independentista, sozialista eta feminista korporatza. Aldaketan bermenak eta motore dela kontziente direlako. Hala ere, gure etorkizuna inposatua segun honetan, erabakia hemen gure eskuetan dagoela aldarrikatu nahi dugu. Baita jasarpen politikoan aurrean, libre bizitzeko eskubidea eta nahia izkiz laranjas margotu ere. Elkartasunetik konpromezura eta konpromezutik konponbidearen aldeko aktibaziora. Horra hor, bakoa. Gutako bakoitza, herritar bakoitza, izan behar gara subjektu aktibo. Deno gara beharrezko. Eta beraz, epaiketa politikoak zen gatazkak sortutako ondorioa gilditzea, justizian oinarritutako demokrazia eta bakea helburu dugun guztion ardura da. Indarbilketa biderkatzeko garaia da. Inungo zentzu politiko eta politikoa ez zeukan 28 aurkako epaiketa burutu izana larria da. Baina are larriagoa gure aurkako sententzia. Izan ere, torturan oinarrituta dago soilik. Horrela, torturaren erabilpen poliziala, torturaren erabilpen judizial bihurtu da sententzia hau plazaratu eta gure atxiloketak agindu dituztenean. Gerra tribunalaren entzutegi nazionalak salbuespen legeak oinarri izanik eta torturaz baliatuta kondenatu egin gaitu. Honen aurrean, sententzia hau desobeditzea justizia eta giza eskubideen alde eta torturaren kontra egitea dela irmo esaten dugu. Libre ziren Marina, Ainhoa, Berrogoi eta Sabat baitu dituzte. Justizian eta konponbidearen alde egin beharrean, salbuespen legediaren eta gerra tribunalaren alde egiten dute Ertzaintzak eta PNV-ek beste behin ere. Azkenik, libre gauden Igarki, Aiala eta Ibon, sententzia desobedituko dugula jakitera eman nahi dugu. Epaiketa politikoan eta torturaren aurka, lerrokatzen diren guztiekin herri harresi sendo bat eraikitzeko pregaude. Eta Euskal Herriaren kontrako sententzia, berri hau ez dugula inondik inora onartzen oiukatuko eta irudikatuko dugu. Horregatik, dei egiten diogu Euskal Herri osoari konponbidea nahi duen orori, herri honentzako justizian oinarritutako bakea eta demokrazia daik nahi duten guztiei, zilegi ez den salbuespen legediaren aurrean altzatu eta bere ekarpena egitera konponbidearen aurkako erasoak desobeditu eta epaiketa politiko guztien amaiera ekarriko duen gatazkaren konponbidean aldeko olatuan parte hartzera. Zentzu horretan eskerrak eman nahi dizkiegu egun hauetan ekimenetan, mobilizazioetan eta babeskeinu guztietan parte hartu duzuen herritar guztiei. Zuen konpromiso gabe ezinezkoa litzateke. Zelako ideia ona mozorro desobedientearena. Ea lortzen dugun igandeko manifestazioa Gasteiz kolorez eta alaitasunez blaitzea. Gu zuek gara, zuek gu zarete, maite zaituztegu. Gu zuek gara, zuek gu zarete, maite zaituztegu. Gu zuek gara, zuek gu zarete, guk ere maite zaituztegu.